Kupelak egiten zendu esan, edo... Bai, gainune holan barreka handi bat, honen moruen, ez da, erroton duen, da batzen gainunien botara, da ero hankakaz zapaldu. Nipe zapaltzen hauen, bueno. Ez keinen handizik izin baina, nebiek eta, danon artien, da gero prentziaz, sakatu, da barrikara zera, likidu, kausten. Bai, fase izan, bueno, bier baina, ondo. Eta gero zerbidu, pitxerrak... Pitxerrak, oin dala da botelio, ez da? Baina orduen, Durgo nago zan holan tailar bat, lurrezko pitxerrak egitea bizena. Da, kasulak eta horrek. Gero galdu zana, baina handik ekari baiguele hogei, erogota marra, ero berrogei, ez da zenbat aiztiek ikarta honen amamak eta pitxerretan, da baso bat, bakotxari baso bat, amar bat ez beha, handik baso didanak erata bien, ze darantzako esan egoten da. Emintxe ontsa ati daulekuen, ukun genion, bentanie daulekutik, emintxe ukun genion bodegie, urtsatzien, da, hemen segatetik, eta genion txakolina. Basu beten danak, basu betetik. Kanpora urteta bien, da landan, zautzuana, batzu bokadilo kerta bien, da beste batzuk txakolineraten, gazti neska eta mutil gazti kuadrilak, patata zien, barbolapien iguriko piena, no, zuen, amamak enteko morro ikue, hola bize lekuetan da dana solue, izin desan da, arbola puba ezagarra gordun fruti asko desan, da, antxe danak, kurrulun, panteuta etxun da, janda eran da gustora.